Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 4 dugu gaurkoa osteguna eta gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik literatura kontuak Jose Agirre idazlea etorriko da eta bere azkenengo liburua Goldsmithen ikaslea aurkeztuko du. Ondoren musika kontuekin jarraituko dugu eta azken trena musika taldeko musika beratar taldeko 3 kide izango ditugu. Bere azken diskari buruz hitz egingo dute eta beste hainbat kontuei buruz ere. Betiko edukiekin jarraituko dugu eta gero amaieran kiriketan atzo Iruñean erregemagoen postariak eta dromedarioak egon ziren eta gainera baluarten Italiako abanderadunak ikuskizuna eskaini zuten eta han egon ginen guk grabatzen. Beraz, gelditu gurekin hori ere emitituko dugulako. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1970 urtean Erresuma Batuan Abbey Road izeneko grabaketa estudioan ospetsua dena The Beatles musika taldeko kideak azkenengo aldiz elkartu ziren abesti bat prestatzeko. Kasu horretan Let It Be abestia izan zen. 7 urte geroago, 1977 urtean, Espainiako gorteetan erregistro zibilean estatuko hizkuntza ezberdineko izen bataio izenekin inskribatzea onartu zen. Orain azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkegun lerroburuak. Urtarrilak 4 ortzeguna hasteko langabeziak bera egin du Nafarroan. Zehatz esanda 4.313 langabe gutxiago zenbatu dituzte. Erran beharra da hauxe azken 12 urteetako jaitsierarik handiena izan dela. 2017an 10,17 jaitsi da. Eta lan baldintzen prekarietateak jarraitzen duela kritikatu dute bertzalde sindikatuek. 10 kontratutik 9 aldi baterako direla azpimarratu duelak. Eta bestalde labek lanaldi partzialen gorakadak etenik ez duela adierazi du. Aurrera eginez albisteekin, Nafarroan torturari buruzko ikerketa egingo den galdetu dio EH Bildu gobernuari. Euskal Autonomia Erkidegoan egin den bezala Nafarroan ere ikerketa egiteko asmoa jakin nahi du EH Bilduk. Martxoaren 8an greba feminista antolatzeko batzarra deitu dute urtarrilaren 10erako eta Nafarroako ospitale guneak edoskitze naturalerako gune berri bat prestatu du. Aurrera eginez albisteekin, 100 euskal umeri ukatutako eskubideen alde egindako motxilaren umea dokumental pedagogikoa aurkeztuko dute gaur arratsaldean 7 Zabaldin. Eta Euskal Nobela Beltzaren astea urtarrilaren 18etik 21 eginen dute Bazanen eta hau iragartzeko iragarki beltza egin dute. Eta gaurko albisteekin bukatzeko 3 erregeen kabalgatak bere ibilbidearen hasiera aldatuko du Iruñan. Egin dezagun aurrera, begirada bat emanez gaurko egunkarietako azalei. Eta beti bezala Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, dronak eta radarrak kotxe istripuak murrizteko. Azaleko argazkian Roberto Ibáñez futbolaria agertzen da Osasunaren fitxaje berria. Titularra honako hau da, Robert Ibáñez lehenengo errefortzua. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian, Nafarroak eguneko 25 lanpostu sortu ditu 2017 urtean. Azaleko argazkian Osasuneko Sergio Herrerak ospitalean dagoen ume bati jostailu bat ematen ikusten da. Lerroburu hau lagunduta. Osasuna erregemagoak baino lehen ailegatu da. Garan, lerroburu nagusian motxilaren umeek urtarrilaren 13an Bilbora gerturatzeko deialdia zabaltzen dute. Azaleko argazkian lerroburuari egiten zaio erreferentzia preso euskaldunen zenbait seme alaba agertzen direlako, motxilaren umeak, alegia. Berria egunkarian, Goikaldean lerroburu nagusian jaitsi eginda langabezia iaz ere eta 13.000 langabe gutxiago daude.
Azaleko lehendabiziko argazkian haur motxiladuna izandako neska bat ageri da eta lerroburuan bere hitzak. Haurtzaroa lapurtu digute, denbora, nekea, dirua eta bar. Azaleko bigarren argazkian titulu hau ageri da. Bi hildako olatuak harrapatuta. Euskal Herria Irratiko webgunea ikusi amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean 2017 langabezia 10,67% jaitsi da Nafarroan. Hilbeltzaren iragarki beltza dago ere beste berri batean. Euskal presoen eskubideen urraketarekin amaitzeko ordua dela esan dute gizarte zibilaren 100 ordezkarik beherago. Eta azkenik Xabier Zabalak brisa lanaren doinu gozoak ekarri dizkigu. Egin dezagun aurrera gaurko eta astenotako agenda ikusten. Gaur eta igandera arte Baluarte jauregian goizeko 10:00 gaueko 9:00 arte Jaiotzak Baluarten erakusketa eskainiko da. Sarrera 2 euro. Gaur Gaiarre antzokian arratsaldeko 6etan aurrendako ikuskizuna euskeraz ikusteko aukera izango da. Ene kantak, astronauta, sarrera 6 euro. Gaur eta ostiralera arte, bihar arte goizeko 11:00 Nafarroako museoan aurrendako tailerrak emango dira. Ni denotan okerrena izenburuarekin 10 euro balio dute. Gaur arratsaldeko 5etan eta geroxeago arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean Iron Maiden eta Bon Jovi ezagutzen dituriko kontzertuak emango dira. Sarrera 10 euro. Gaur gaueko 9:00 Baluarte jauregian kontzertua Santas Pascuas jaialdiaren barne. Rosalia, Raúl Refri eta Jeremy J. Sarrera 25 euro. Bihar goizeko 11:00 Jus Larrotxa Zibiboxean aurrendako pelikula euskeraz eskainiko da. Niko eta Izarretako bidea, sarrera euro bat. Bihar ere arratsaldeko 4etan Iruñako Magdalenako zubitik erregemagoek irtengo dira bere urtero egiten duten desfilea egiteko. Bihar ere arratsaldeko 6etan García Ximenez kalean txokolatada eskainiko da haurrentzako eta bere senideentzat. Giro eguzkitsua ia oskarbi egongo da egun osoan, mendebaldean gauean tarte lainotsu batzuk ikusiko ditugu, baina besterik ez. Gainera, hego-mendebaldeko haize bizia ibiliko da eta temperatura nabarmen igoaraziko du. Kostaldean 19 gradu inguruko maximoak espero ditugu eta gainerako tokitan 16-17 gradu ingurukoak. Dena den, egunak aintzinere ginala haizea zakartu egingo da eta arratsaldean eta gauean enbarazu egin dezake. Ostiral goizean euritara joko du, goizaldean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta eguneko temperatura maximoak orduan neurtuko dira. Goizak aurrera eginala ordea, haizeak ipar-mendebaldera egingo du, temperatura jaisten hasiko da, zerua estali eta euria hasiko du. Egunaren bigarren partean euria erruz botako du bazter guztietan. Elur maila ere jaitsi egingo da eta gauean 1000 metro inguruan egongo da. Ikus dezagun zen olako berriak utzi dizkigun egunak Iruñ herrian eta Iruña ikusiko dugu. Xilema Fundazioak 16. urrezko baba jaso du haur, nerabe eta familiei eskainitako arreta eta babesagatik. Gaur osteguna pasaden astean soberan gelditutako udalaren 2018. urteko egutegia banatzen jarraituko dute udaletxean. Irabazi asmorik gabeko 15 elkarteen artean, 82.500 euro banandu dituzte euskara sustatzen duten proiektuak egiteko. Iruñeako udaltzaingoak hasixa eta marihuanako 8 kilo baino gehiago aurkitu ditu Iturramako etxabe batean.
Udalak 169.938 euro inbertituko ditu oinezkoen segurtasuna hobetzeko Iturrama, Milagrosa eta Arrotxapeako 15 zebra bideetan.